Gertu enpresa aholkulariak eta abokatuak SL, abokatutza bulegoa eta enpresa aholkularitza bat da. Enpresari eta partikularrari zerbitzu integrala ematea du helburu. Gure sorkuntzatik 1987tik, bezero bakoitzak izan ditzakeen interesen arabera, arlo juridiko zein enpresa kudeak eta mailako irtenbideak eskaintzen ditugu. Gure zerbitzua, gertukoa, berritzailea eta profesionala izatea nahi dugu. Horretarako funtsezko ikusten dugu gure taldearen formakuntza etengabea, eta teknologia berrien munduari buruzko ezagutzak bermatzea. Gure jarduera nagusiak hauek dira, enpresei eskainetako aholkularitza. Partikularrei zuzenduriko zerbitzu juridikoak, negozio berriei eta ekintzailei sostengua.